Jesusazu, eskatzarekin,
Zeinen urte betetzea. Eleran urte betetzea, terko zen erekin. Eta baita laugarren maia zeinen urte betetzea ospatzen dugu. Terri, a ber, txalo mi handi bat, hori nazaren agentzak. Badakizu musika zertarako da oso garrantzitsua. Festarako eta ondo pasatzeko eta ospatzeko. Eta behitu zenbat jendek zorionduko dizuete. Bai, lagunduko eguzue zoriontzen? Bai, fuerte! Thank you.
I
izatea artistak. Bertsuak sortu eta ikasi ez. Zaren nahi da gero. Baina, bueno, eskerrak, oain, opari badakan prestauta. Ez dakit bat batek nahi dian opari du norbait zerbait. Opista bat emango zuen? Bai, a ber, zein entzat oparia? Zein irakastea? Bueno, eta baina horrela gaudela, ja, bueno, amaiera emango diogu ekitaldi honei, eskerrik asko da nahi, zuei, ikasleei, hau horrela mateko garrantzitsuena zuen zaute, zuek nintu zuen etxeko lanak onduen. Eskerrik asko irakasleei, lankideei, etxekoei, etorratzea batikan, piperren duten ikasleei bai, eskerrik asko. Orduan, amaitzeko, euskaraz, gaur egunez, euskaraz, erabiltzeko, euskaraz jolastuko gera, euskaraz abestiko dugu eta hortako zuen laguntza behar detoain, deno batera abestuko dugu? Eta, ze abestuko dugu? Ze abestuko dugu? Bizitza zer da? Bizitza zer da? Bizitza zer da? Kantu bat, eta gu kantatuko dugu euskaraz, baina hemendik animatzen zaituztegu etxekoei, etxean, kalean, lagunekin abestera, euskaraz, gazteleraz, txinoz, arabieraz, baina abestu, bai?